Leze txikia izbitarte, altxerri, ekain, irikaitz, jentilarri, praileaitz eta abar dira Gipuzkoako historia aurrearen aztarnatoki. Labar pinturak, trikuarriak, ezurretan irudikatutako animaliak, giza eta animalia ezurrak, eizarako zein bestelako egitekoetarako tresnak eta piezak, historia aurrearen zati txiki baten gaineko informazio ematen digutenak. Eta Jose Miguel Barandiaran, Telesforo Arantzadi, Enrique Eguren, Jesus Altuna eta beste hainbat eta hainbat, Gipuzkoako historia aurrearen azterketaren abenturan izen propioak. Urtarrilaren 15era bitartean historia aurrearen abentura Gipuzkoan delako erakusketa dago ikusgai San Telmo Museoan, Arantzadi Zientzia Elkartearekin elkarlanean sortua. Ez da saltzen aurre historia eta horren bilakaera, baizik eta arkeologiaren bilakaera. Hau da, nola egin izan den 100 urte baino gehiagotan ikerketa informazio gehiago ukitzeko sasoi horren inguruan. Erakusketan daukagun piezarik eta zaharrena izango litzake Tolosako akta liburu bat, Tolosako artxibategitik ekarri dugun akta liburu bat, eta bertan aipamen bat dago. Bertan aipamen bat dago eta aipatu egiten dira sepultura batzuk, hilobi batzuk, orduan badakigu ezagunak bazirela monumento megalitikoak sasoi horretan. Gertatzen dena da, sasoi horretan beste interpretazio bat zeukatela. Hau da, ezagunak ziren eta askotan interpretazio mitologiko bat ematen zaiela, bai gentilekin, lamiekin, mairuekin, loturik. Hori da, guk daukagun piezarik edo referentziarik zaharrena. Erakusketa bi sailetan banatuta dago. Lehenengo zatian, 19. mendean arkeologia hasi eta oinarri zientifikoak ezarri zirenera arteko garaia azaltzen da. Bigarrenean, garai berriak, gaur egungo teknikak eta azterketa moduak azaltzen dira. Materialetik hasieran esan dugun moduan argi geneukan ez ala izango piezen edo objektu desberdinen erakusketa bat. Beraz, azaldu nahi dana lana dales, azaldu nahi dana da pertsona desberdinek zelan egin duten lan, zertzuk izan diren aurkitu direnak, tokiak eta guzti hori. Orduan euskarriak esan daitezke alde batetik badaudela argazki asko azaltzen da grafiketan, argazki batzuk lehenengoz daude ikusgai, artxibotan egon dira eta batez be arantza diren artxiboan egon dira, eta gero piezak badaude, publikazioak badaude, eskuz egindako marrazkiak badaude, piezak esaten denean lanabesak esan nahi dut, eskuz egindako marrazkiak, kalkoak daude, ez dakit puntzoiak, iparrorrotza, apur bat lanerako erabiltzen dituzten tresnak. Arkeologia berez hasiko litzake 19. mende bukaeran, eta 19. mende bukaera horretan hasten da adituek eta ez dakit interesdun pertsona batzuk egiten dituzten ikerketa, baina ikerketa amaterrak esango litzateke. Horra aipatzen dira pertsonai desberdinak, igual guretzako aipagarriena esan daiteke Sora Luze Bera museoko zuzendari izan zelako, San Telmoko museoko zuzendari izan zelako, eta sasoi horretan egiten diren ikerketak badira ez dakit zelan esan, ez? Aurre zientifikoak esango genduke. Geroago hasiko litzake ja metodo zientifiko bat aplikatuz. Arkeologiako izen propioek presentzia handia dute erakusketan, astapenetakoek eta gaur egungoek. Barandiaran bera, Arantzadi eta Eguren. Hiruren artean sortzen da lantalde bat eta eurek bultzada handia ematen diote ikerketa arkeologiari, arkeologikoari, 20. mendearen hasieran, 10. hamarkadatik aurrera. Eta orduan, hiruren artean hasi ziren lehenengo indusketak egiten, lehenengo ikerketak egiten, eta guztia registratuz, kartografia aplikatuz, neurketak eginez, orain bai esan dezakegula arkeologia zientifiko bat aplikatzen hasten direla. Eta zientzia daukan alde hori da gaur egunen arte heldu izan dena. Oso importantea da, mugarri bat da hiru pertsonai honek egindako lana. Pertsonai asko daude arkeologian ibili izan direnak, pertsonai asko dira ipagarriak eta erakusketak nolabait hori ere azaldu egiten du, baina egia da hiru hauek oso nabarmenak direla. Eta lorrak azken mendean izan duen bilakaera historikoa eta teknikei dagokiona ere bikaina azaltzen du. Gerrak, guda zibilak dana guztiz eteten du, eta batez be talde hau banatu egiten da, igual ezagunena izan daiteke Barandiaran bera erbesteratua dela, saran dagola, eta orduan ez dago
guda eta gero ez dago ikerketarik egiteko biderik, baina ez alor honetan, ez beste edozein alorretan ere. Orduan gertatzen dena da, bueno, 40. hamarkadan, ba sortzen dela talde bat eta bueno, talde horren inguruan, bueno, ba badago la nola baiteko, ba ez dakit interesa eta bueno, Arantzadi sortzen da erakunde moduan. Arantzadik berreskuratu egiten du aurretik hasitako ikerketa hoiek Gipuzkoa mailan eta behin eta berriro saiatu egiten da Barandiaran bueltan ekarri nahi duelako bueltan Euskal Herrira eta bueno, ego Euskal Herrira eta bueltan ekarri nahi duelako ikerketek egitera. Eta bueno, horrek bultzada handia suposatzen du. Arkeologiak egiten duena izan daiteke, ba bueno, lurrazpian dauden objektu desberdinak atara, gero bueno, iragazi egiten dira eta gero neurtu egiten da, klasifikatu egiten da, bueno, hori izango litzake oinarrizko metodologia. Gero asko aldatu da eta batez be azken ez dakit 30-40 urteetan, ze gaur eguneko arkeologia ez da hor geratzen, baizik eta gaur eguneko arkeologian disiplina anitzak erabiltzen dira. Zientzia desberdinek hartzen dute parte eta ja bueno, laborategiko ikerketa oso importantea da esate baterako. Baina berez, bueno, eta gero indusketetan bebai aldatu eginda, indusketak egiteko modua, ba apur bat zehaztasun gehiago daukalako, baina berez esan daiteke haiek ere egiten zutela, bueno, ba indusketa lana lanaren funtsa gaur egunekoa dela. Arantzadik eta San Telmok elkarrekin daukagun lotura aspalditik dator, bueno, euren egoitza urte askotan bebai San Telmon bertan egonda eta bueno, museoa orain berrikuntza eta gero zabalduta gero, bueno, ba elkarlanean hasi ginean, bueno, ba genukalako ba elkarrekin proiektu bat egiteko interesa. Orduan horrela, ba bueno, ba elkarlanean ibili izan gara eta erakusketa hau egin izan da. Eta bueno, eta San Telmon esango genduke lehenengoz estreinekoz erakutsi dala. Gero helburua izan daiteke hemendik ba Gipuzkoako beste toki batzuetara eroatea erakusketa hau eta bueno, horretan ere lanean ari gara. Guretzako interesa dauka Arantzadi moduko erakunde batekin elkarlanean aritzea. Hori argi dago, bai Arantzadi edo bai bueno, gure herrialdean lanean ari diren beste erakundeekin ere, batez be ba arkeologian edo bestelako disiplinetan lanean ari direlako eta guzti horiek museoaren interesekoak direlako. Eta bueno, eta guk ere eskaintzen dugu gure laguntza erakusketa egiteko, antolatzeko eta gure laguntza be bai eskaparaten moduan, ez, ba jenteak ezagutzeko eta ikustera etortzeko. Erakusketa honek daukana da, bueno, ba jakinmina sor dezakela eta bueno, apur bat kuskusatu daitekela, ez? Niretzako eta oso pertsonala da, nik oso niretzako oso esanguratsua da akta liburua. Niretzako oso esanguratsua da Barandiaranek berak erbestetik idazten duen gutun originala, hori bueno, ba oso ez dakit. Oso kuriosoa da bebai, lehen aipatutako lantresnak, kalkoak, esan daiteke bebai, ekaineko kalkoak daude, kalko pilo bat daude, baina kasu honetan guk bat daukagu erakusteko, eta bueno, eta hori be, ez dakit, nik uste oso kuriosoa dala, lana eta marrazkiak zelan egiten diren azaltzen duelako, eta gero, bueno, pues, astrokiko ontzien erreprodukzioa, ikustea beti da aukera bat eta berdin lez txikiko ezurra be bai ikusteko ezurraren erreprodukzioa kasu honetan ikusteko, bueno, ba aukera nik uste beti aipagarria dela. Erakusketaren osagarri bestelako egitasmoak ere gauzatu dira hilabete hauetan zehar. Esaterako, Arantzadiren arkeologia jardunaldiak bertan egin dituzte. Hala, hainbat hitzaldi izan dira bertan. Eta bestetik hor daude eskolei eta familiei bideratutako ekimenak, tailer didaktikoetan gorpuztu direnak eta bisitaria modu aktiboan historiaurreko munduan murgiltzea helburu dutenak. Asteburu honetan egingo da familiei zuzendutako azken tailerra eta bertan aitzuloetako margoak ezagutzeko aukera egongo da, lepokoak egin edota historia aurreko izarako teknikak edota sua nola egiten zuten ikasi ahalko dute. Zapatuan arratsaldeko 5:00 izango da hori.